Ukaraia astutzen zion diamantez ornitu ordulariari so egin zion. Klase ertaineko andereak sozialki errusitu zuen. Soilak, baina arrupa karioak zeramatzan. Atzerakusle horituak baizik etzuen itxura orokorraren perfekzioa usten. Zigarreta jalgi zuen zakuan zeukan zilarrezko zorrotik. Suak ninikak argitu zizkion. Santxo Etxeberrik bizia zaindu zizunean, iesi joan zinen beraz. Nola da bilzantzo? Ez dut antzi. Nirekiko urrikizko sendimendu apurraz murgildu zen bakarra izan zen aski. Eta ez kuraiaz, alderantziz, zabarkeriaz. Berak bere burua uzkur nazkagarritzat zeukan. Batzuetan, boteretsuei plazer egiteko erakusten den kuraia uzkurkeria modu bat da. Ameriketara eskapatu zinela berretsi zigun, 6 urte zegonitzen Kalifornian. Erakundean paper faltsuen alorraren arduraduna izanez, etzen zaila niretzat. Ameriketan Mary Jota Winston gisa ezautzen induten. Bakersfieldeko Baba Hound Euskal Etxeko erraldoiko zerbitzari nintzela, soziologia ikasketak bukatu nituen. Eta kirurgia estetikoari esker, araz eta trakaz erabat aldatu nintzen. Zorionak, noiz itzuli zinen Euskal Herrirat, zigarreta ondarra, xibertako sendrako errautzean lehertu zuen zakar ontzirik ezpaitzen. Zaborren berezilarian itzanez, banekian iparraldeko baratzeetan eta parketan, eskaz zirela bizbadenen denetan ziren zikinkerien biltzeko pertz publikoak. Oroitu nintzen orduan, bazko astelan atxaldetik arat, 8 egunez laneko nintakela. Sabelaren zola antxiaz larrantzi zitzaidan. Noluenen begiak non ziren ba? Niri begira alabaina. Nola ziteken bestenaz? Pentsamendu ziztakorra ezabatu nuen. Orainak, Dolores ustiatu bezain edana izatea merezi zuela konbentziturik. Irakasle postu bat lortu nuen Parisen. Mazen, soziologia aplikatuaren alorrean. Nire abizenaz, burlatzen ziren lankideak, baina Frantzian Madeleine Proust asko dago. Eta izenari esker, erioaren latzetik salbatu nintzenekoa gogoan etxikan. Ideia finko bat ardatz. Bizitza, etzela edozoin maneraz gastatzen eta handeatzen zen ondasuna. Alderantziz baino, esku zabaltasunez ereina izatea aldarrikatzen zuela. Jana Elgebeltzek, tasunak atxiki eta keriak antzi nituen, Madeleine Proust bilakatu nintzenean. Zure adiskideak jakingo dutenean, badu bi urte angelunen agola, Bordeleko goren graduko teknologia irakaskuntza zentro pribatuan itzen, hango plan sozial murritzaren karietarat, aitzin erretreta harrarazi zidatenean. Hemen abil dagoeneko, txori egalez anaiaren muja bilatik hurbil. Noiztenka, igandeetan gurutzatzen dut itsasertzeko bidean Marietarekin. Eskerrak nor naizen ez dakien. Familiatu zinena, galdera indiskretua egiten ari nitzaion. Errabia zepaitu ninduen. Noluen bera, alta pipoltzarre amorratua harritu egin zen. Deus ez balitzan ordea, samurkiro erditsi zidan. Ez, nigan dena faltsua zen izenetik aste. Ezteiak ospatzeko paperak zuzen behar dira. Naiz eta behin Las Vegasen ezkondu nitzen, Burlington eskualdean agituriko hegazkin istripuan zendu zitzaidan Alan Millsekin. Alargundu eta Frantziarat pasatzeko Madeleine Prousten nortasun agiria aiduru neukan.